Gabon ikusten zureok eta ongi etorri aurreko bizitza. Hemen gaituzue asteazken bezala bizitza osasuntsu bat jarrai dezazuen gomendioak eman. Gaur, maiatzako 28 elikaduraren eta osasunaren egun internazionala da, eta honen bestez, telebedi berezi bat eskainiko dizuegu gaurkoan. Bai, hala da. Beti segitzen gara ahalik eta era egokienean elikatzen. Elikadurik osasuntsuan eta zornitzen edo eta onuragarriak izan daitezken jakiak hartzen. Hala eta guztiz ere, uste duguna baino eskuz ere gutxiago dakiko elikaduraren buruz. Izan gure egunerokotasunean agertzen diren gaixotasunen aurre egiteko gai diren jakiak aurki ditzakegu. Badakizu zein den elikagarik aproposena arazo kardiobaskularrak egiteko? Edo zen egiten banilla edo kanela bezalako jakiak aproposak direla urdainerako eta esteetarako? Galdera hauetan gerako beste hainbat eta erantzuteko, Alemanetik etorri berri den Gambete doktorearekin mintzatu gara gaur. Eta gure korrespontxalen zain sakanako elikadura zentrora bidali dugu berarekin hitz egiteko. Hau da bideoa. Kaixo ikusentzuleok, ikus dezakezuen bezala, hementxe gaude sakanako elikadura zentroan. Gaur elikaduran eta nutrizioan espezializatuta dagoen Martia Galbete doktorearekin hitz egiteko aukera izanen dugu. Eta gure egunerokotasunerako komenigarriak diren hainbat gomendio emango dizkigu. Interesgarria dirudi, ezta? Gure doktorea biologiako laborategian dago gure esperoan. Baina lehendabizi azalduko dizuet elkarrizketa hau zertan datzan. Martia Galbete doktoreak esango dizkigu zein elikagai diren onuragarrienak gure organismoko organo garrantzitsuenetarako. Beraz, adi egon, hau interesa dakizueke eta. Kaixo, Kaixo, aurrera. Beno, zer daukazu prestatuta guretzat? Beno, giza plastiko bat ekarri dut, eta beno, zuk organo batzuk esango dizkiazu, eta nik sistema osoarentzat egokiak diren hainbat elikagai esango ditut. Bale, entzun duzu ezta? Beno, lehendabiziko sistemarekin hasiko gara. Zein izango da hau? Beno, bi organo hauekin hasiko gara, dakizuen bezala, milikak dira eta atuna sistemaren organo nagusiak dira. Eta nahiz eta gehienetan sistema hau optimizatzeko irtenbide egokiena erretzeari ustea pentsatzen dugun dela, oso garrantzitsua da bere elikadura. Eta horretarako lehenik eta behin beratxuri hartu beharko genuke, hanpadurak eta handitzeak eragozteko, bigarrenik RFA hartzea, mukiak kentzeko eta beste aldetik defentsak handitzeko, gainera tipula hartzea asma, gripea eta hozkeria bezalako gaixotasunak egiteko, eta azkenik oroak argazkiak hartzea, hau da, laranja, limoia eta bat. Bale, oraingoari ekin dugu dio. Zein azalduko diguzu orain? Beno, bigarrenik bihotza azalduko dut, eta dakizuen bezala zirkulazio aparatuko organo nagusia da. Eta badaude hainbat alimentu onuragarriak direnak sistema kardiobaskularrerako eta gainera odoleko gantza maila eta tentsioa jaisten dituztenak. Hauen artean aurki ditzakegu frutak eta argazkiak, kolesterol maila eta tentsioa jaisten dutenak, zehazki aguakatea eta baratxuriak direnak, bestalde esnekiak oroa oso egokiak dira, arrain urdina bezala, eta honetan zehazki galuzea eta izokina dira egokienak. Bestalde fruitu lehorrak ere, eta azkenik txokolatea edo tea hartzea ere egokia da, izan ere antioxidatzaile ugari dauzka eta sistema honetarako egokiak dira. Beno, jarrai dezagun. Beno, eta zer esan ari ezaguna duzu laugarrenari buruz? Beno, laugarrenik udal aparatua kontuko dut, hau emakumezkoa da, ikusten izan bezala, eta hemen daukazue gizonezkoarena. Eta jarraian esango dituan elikagai hauek orokorrean emankortasuna eta ugalkortasuna sustatzen laguntzen dute. Eta hauen artean lehenik eta behin dago arrain urdina, zehazki izoginak eta sardinak bezalakoek
ugal funtzioa oroar eta zehazki espermen odol-fluxua eta mugimendua hobetzen dute. Bestalde, zereal integralek zelulen ugalketa eta ovuloen produkzioa eragitea laguntzen dute. Eztiak bere aminoazido kantitateagatik ovulo funtzioa hobetzen du. Eta zer esan diezagukezu laugarren sistema eta aparatuari buruz? Jarraian digestio aparatua zarituko naiz, eta hemen ikusten duzuena, iraitz aparatua eta digestio aparatua osatzen dituzten organoak dira, baina ni zehazki digestio aparatua zagutuko dut. Eta sistema honetarako egokiak diren alimentuen artean aurki ditzakegu zuntza, margaragia eta probiotikoak. Eta lehenik eta lehen zuntza egokia da, izan ere elikagaiak hobeto digeritzen edo digeritzen laguntzen gaituelako. Beste aldetik, margaragiak ez daukanez gantzarik ongi digeritzen dugu eta organismo honetarako egokia da. Eta azkenik probiotikoak esate baterako jogurtak dauzkate hainbat bakteria onuragarriak izan daitezkeena sistema honetarako eta horregatik egokia da organismorako. Eta hauek dira. Goazen azken. Dirudienez, utziluztu garrantzitsuena azkenerako. Azkenik nervio sistema zatuko dut eta bere organo nagusia burmuina da. Eta zuk esan bezala, sistema hau da garrantzitsuena, izan ere honek ongi funtzionatzen badu, beste guztiek orokorrean ongi funtzionatzen dute. Eta egokiak diren elikagaien artean, lehenik eta behin arraina dago, zehazki berdela, izogina eta sardina. Izan ere, bere omega-3 proteina, gantzazido eta vitaminengatik, zehazki B6 eta B12 vitaminak, beheraldiak suminkortasuna eta luezinera ekiditen dute. Eta beste aldetik mahatsak eta intxaurrak ere bere E-vitaminengatik oroimena hobetzen laguntzen dute eta horrela Alzheimerra ekiditen laguntzen dute. Eta badaude beste alimentu edo elikagai batzuk ez direnak hain ezagunak, baina ere omendagarriak direnak. Eta hartan aurki ditzakegu orri berdeak eta algak. Eta daukaten folatonak eragiten dutelako estresa alde batera uztea. Eta txitxiriak ere egokiak dira. Daukaten azido oleiko amidoia eta proteinengatik loezina eta beheraldiak ekiditen dituzte. Eta hala ere, gure nervio sistemari egin diozaiokegun mesederik handiena ariketa fisiko egitea da, oso garrantzitsua dena, eta hau da kulturik garrantzitsuena nervio sistema honetan. Mila esker guztiagatik, doktorea, eta ongi etorriak izango zareten nire laboratorian beti. Eskerrik asko. Interesgarria, ezta? Ikus dezakezuenez, Amaia ez dago gurekin momentu honetan. Bere lekua Galbete doktoreari utzi baitio. Galbete doktoreak gure galdetegia aurkeztuko du. Eta galdetegia horretan zenolako galderak egin dituzu. Beste egunean zuen korrespontxala intzaneri egindako elkarrizketari buruzkoak izango dira galdera hauek. Hemen txaitu gure partaideak, gure web sartu dira, eta guazen galdetik erekin. Hau da lehenengo galdera. Bilbotik datorren Miren Urreta Bizkaiak erantzungo du. Ea Miren, aipa itzaizkidazu digestio aparaturako egokiak diren 3 elikagai. 10 segundu dauzkazu horretarako. Denbora! Uste dut zirela magra aragiak, probiotikoak eta zuntzak. Hori da Miren, ongi erantzun duzu, txalo bero bat zuretzako. Jarraian Zarautzetik datorren Ander Etxeberriari galdetuko diogu. Ea Ander, ugalketa sisteman badago elikagai bat onuragarria dena nahigabeko abortoak saiesteko. Zein da elikagai hori? A. Uraza, B. Txindillak edo C. Baratxuria? Uraza izan daiteke?
Sentitzen dut, Ander, baina hori ez da erantzun egokia. Erantzuna baratxuria zen. Beraz, sentitzen dut, baino lehiaketatik kanpo zaude. Eta, azkenik, Altsasutik datorren Alizia Satrustegirekin arituko gara. Alizia, arnasketa baratuan, ze elikagai da onuragarria mukiak saiesteko? Nola zen... Errefaua! Hori da, Alizia, ongi erantzun duzu. Beraz, badirudi bi irabazle dauzkagula. Eta hau konpontzeko galdera final bat egingo dut. Eta bietako batek erantzuten duenean, pues hori izango da irabazlea. Lehen da bizikoa hain zuzen ere. Hauxe da galdera. Nerbio sisteman ongi elikatzeaz gain, ze beste gauza da oso garrantzitsua hau ongi mantentzeko? Bai, nik badakit. Ariketa fisikoa. Zorionak, Alizia, ongi erantzun duzu. Beraz zu zara irabazlea. 1000 euro zuretzako. Eta, hau izan da galdetegia, Inixio. Bai, hau izan da galdetegia eta hau izan da gure gaurko saioa. Hemen agur esango dizuegu eta aurrengo astera arte. Agur!